Gaur hemen Oiartzun Museoan prestatu dugu halako tailer bat, zine tailer bat esan dezakegu. Ingo dugu zootropo bat. Eta zer da zootropo bat? Hemen ditugun halako lanpara bat izan zitekeen baita ere, ezta? Baina hor barruan pelikula bat dago. Lehenengo pelikulak hola hasi zian pixka bat. Orduan, ni lehenengo kontatuko dizuet nola egin ditugun oinarri hauek. Hau profesionalagoa da, baina guk eskuz ere inditugu plantilla batzuk erabiliz. Orduan, lehenengo gauza moztuko dugu danborra deitzen dioguna, zootropoaren oinarria litzake. Eta gero jartzeako garaian kontutan izan behar dezute, ikusten dezue hemen erdiko gurutzetxo hau, hori gora begira gera dadila. Orain beste plantilla hartzen dugu eta moztuko dugu kanpoko marraren kanpotik, esango genuke. Hemengo zulotxo hauek dira halako zartaduratxoak pelikula ikusi ahal izateko hemen dauden moduan, zootropo ezberdinetan. Beste hemendik, kontu zibili, marra diskontinuoak moztu gabe. Hori beti doblatzeko keinua izango da. Bagoaz hurrengo pausoarekin, baditugu, bi borobil erdiak, borobil osoa osatuko dutenak, eta hurrengo pausoa litzake marra etena dagon toki horietan doblatzea. Pestainatxo bakoitza, bera, baina importante, hauxe, bata besteakin, pegatzea. Doblatu dugu marra etenaren gainetik, eta pegatze ditugu. Rematxea hartuko ikusteko modu batek. Holako rematxe edo txintxetek ere balio dute, baina hau hobeto iso geratzen dela iruditzen zaigu. Eta listo, nahiko errez zulatzen da, kontu zibili, eskuekin eta, baina nahiko errez zulatzen da. Ez da esfortzu gehiegirik egin behar. Orain, bakarrik hemen pelikula sartzea da, falta zaigu. Nire proposamena izango da, lehenengo araua. Aukeratu protagonista bat. Hemengo irudi hauetatik. Aukeratu, protagonista bat. Hartu guraizeak eta moztuko ditugu irudi horri dagozkion denak, Hau da, 12 irudi egongo dira. 12 fotograma izango ditugulako, Orduan bakoitzak, aukeratu zuena. Eta mugimendua izan liteke. Gora, bera edo ireki itxi. Bigarren araua, mugimendua izango da lehenengo 6 hauei fotogramak deituko diogu, Laukitxo bakoitzari. Lehenengo 6 fotogrametan gora eta hurrengo 6etan bera edo alderantziz, Edo ireki 6etan, itxi beste 6etan. Pentsa hau borobilan egongo dela. Pelikula giratzen egongo dela. Orduan hemen datorri 3. araua. Eta da, hasi eta bukatu irudi berdinarekin egingo dela. Honek emango digu sekuentziarekin aurrera berriro behin da berriz errepikatzeko aukera.